Ni iratzenaz, argazkilarienaz, eta beste gauze askon artean, Izan Inurri elkarteagaz egiten dodaz lanak, argazkilari moduen, egiten dodazan ekimen desberdinetan. Egia esan, nik uste dut gaur egun proiektu gehienak ezagutzen diren moduen digitalizazioan bitartez eta sare sozialen bitartez eukine bala euren barri. Zimaz, iruditu jaten proiektu bat oso interesgarrie, enekien oso ondo zer egiten zeurien, baina jarraitu. Eta hori guk galdu gendun ama pasan urtean, buruko minbizi baten eraginez. Eta amari diagnostikoa emotzien 2020ko ekainean, pandemia garaien. Eta ez dakit aste betera edo bi astera edo egun gitxitara jaso neuen mezu bat, Miren eta Julenena, direla Izan Inurriko sortzaileek. Komentetan proiektu bat zeukiela eskuartean, berezi ezala eurek ikusten zeuriela zapi onkologiko guztiek edo ilunak zirela edo tristeak zirela edo gaixotasuna nabarmendu baino ez zeuriela egiten, orduen diseinatu zeurien zapi hau. Kolore apurbet emoteko eta bebai erabili alizeteko minbizigaz lotutako zapi bet oso adierazgarri edana, adibidez buruzoil dauen pertsona batek zapi hori kamiseta moduen erabiltea beba izala buelta bat emotea horreri, ez? Eta, galdetu guztien, animako nintzen argazki saio bat egiten, minbizi edekien pertsonakaz, zapi horrek promozionatzeko. Eta, ezin naizen momentu hobea, hemen sartzeko. Eta, hortik, urte hortan bertan, ez dakit, azaroan edo igual ja abendu esartute, Inurrin erabiltzailetako batek, esan, eta segaitik ez dugu egiten egutegi bat, ez? Bomberos ez dakit zer, pues gupe bai, ez? Orduen, holan hasi ziren Inurriko egutegiek, pin-pam-pum, nahiko harin eta gitxi prestatute. Gero garatu gendun gehiago ideia eta bigarren urtean sortu gendun egutegi bat, hemen dago argazketako bat. Igartu behiti, Baserri Museoan, lotzen apurbet, igual tradizioan irudietan ez da sartzen edo ez dago espaziorik aldarrikapenerako, igual aldarrikapenain gogorrentzako, ez? Eta buelta bat emonda, olako irudiek sortu gendu zen. Da kuriosoa, ze hemen agertzen diren, justo argazki honetan, agertzen den pertsona bat, egun horretan izen zen lehenengo gune kontaktu eukibana Inurrigaz, eta ez dut nahi nirarpegi agertzea, ez dakit herri txiki batekoa, bebai, ez dakit zelan hartuko da ben hau herrien, seinala ingo doztien, txalotu ingo doztien, ez dakit ze nibe igual komunidade honen barruen bai erakusten naz, baina hemendik kanpo gatxau egiten jate, eta ez dakit eta bakizer, eta resulta, gero urrengo urtean beste egutegi bat egin zan, Andoni Beriztainek egin zeuen, berak ama galdu zeuen minbizi gaitik eta urrengo urtean berari diagnostika gotzien minbizi, orduen Inurriri iruditu jakon oso polite berak egin alizetea egutegi. Baina urtengoa, barriro egin alizen nik, beste artista batzukaz kolaborazioan, eta resulta, bigarren egutegi horretan, arpegi erakutsi ez nahi zegoen pertsona batek, adibidez, egutegi honetan bai erakutsi duela. Orduan Inurrik lan hori bai egiten deu, eta nik argazkilaritzan bitartez, uste dut erakusten dutzi edala kanpotik zelan ikusten dugu zan, edo begirada maitasunezkoa. Gaixo bateri begiratzen dutzezunean, gaixo moduen igerten da. Eta berak igerten dugu, eta zuk ikusten duzu gaixotasuna pertsona batengan. Ez duzu ikusten pertsona bat gaixotasun horretaz gain geuse asko gehiago deko zana. Orduen, nik uste dut pertsona honek bebai konturatu direla
begirada berezi batzutatik igual eraldatu dela euren buruekiko eukidaben begirada bebai, eta askatu indirela horretatik, eta ikusten da saltoa urte bitan egutegi batetik bestera, eta hori da superpolite, bebai. Bueno, eta da superinteresgarri, orain arte igual hau ez dugu jarri, eta egie da, askotan esaten da oso egoera mainstreametan eta holan, baina bai esaten dugu eta euskeraz asko ganera. Izena ez dekona, ez dela existitzen, ez? Eta orduen, aurten egin da gauze interesgarri bat izen dela partaide guztien izena. Orduen, egutegi honen gaia dire loreak, hemen dauz idatzita erabili diren loreak bebai, eta minbizi guztiek. Egie da, izan inurria, zizala bularreko minbizian inguruen akompainamendu eta ikusgarritasuna eta hori dana egiten, baina eske sortu da komunidade bat superhandie eta sartu da jentea minbizi mota desbardineteko sana, eta, bueno, hor dauz. Orduen, lantaldea aipatu nahi dut, oso inurriek dire batzuk minbiziek jasan dabe modu zuzenean, baina beste batzuk simpleki konektetan dabe proiektu egaz. Egia da dauela jentea ez deuena euki hurbil minbiziek jasan deuen pertsonarik, jentea bai euki deuena hurbil eta badakina zer dan. Orduen, dire Olatz Merkader, Julen Eillarramendi, Miren Cuerdo, Jurdin Arnau, Xuban Intxausti, Juri eta Bernat. Juri eta Bernat dire inurritxo txikiek. Bernat da Jurdinan umea, eta Jurdinak eukiban bularreko minbizie. Hau bai da, movida bat, Osakidetzan behintzat, zentzu horretan ez dau inungo jakintzarik. Osea, bueno, aurduan gelditu nahi dut, aukera dekot, ez dakit zer. Ez dakit, titie emongo dut, urtengo jate, esnea, ez, zure esku, ez dakigu, no se investiga. Orduan, bai, movida bat da. Eta ideia, egutegi honetakoa izen zen Amaia Azkue eta Beñat Elizaldena, lora artea eta arte zuzendaritza erondamenak. Nik argazkien ejekuzioa hain neuen, eta hitzak Amaia Agirrek ipini deuz. Orduen, da apurbet loreen bitartez, inurrien eta azalen eta izaten arteko mobatura bat eitea, gero bakoitzak interpreteu leike hau nahi deuen moduen, ez? Baina niko lan ulertu neuen. Bebai da interesgarri, zelan ikusten dan kanpotik jentea eta zelan geusek damos por hecho, adibidez emakume, ala, ze guapa, zelako ulea, ez daki zer, metastasia daka. Ez daki, zenbat, ez daki hilabete iraungo deuen, ez daki bi, ez daki urtebete egongo dan, ez dakigu kronifikatu leiken eta horregaz bizi, leiken bizi baldintza duin batzun barruen. Orduen, bebai jolazten da apurbet horregaz. Eta, ez dut spoiler gehiago ingo, eskuragarri dau, izan Inurriko webgunean, egutegie, eta Inurrik aurrera eroaten deusen ekimen desbardinetan, bai bertso saiotan eta bar, bebai eskuragarri dauz.